Tata eta Denso, arratsaldeon. Arratsaldeon, ze moduz? Ondo, zuek? Puta madre, oso ondo. Bueno, ze pasada ordutegiekin, ze badakigu festivala atzerapen txikerekin hasi dela, eta uste dut zuen boloa ere hortxe atzeratu behar izan dutela, ze asuntuan astu egin da. Ez dakit bez... Atzeratu indala, baina azkenean puntuan hasi gara. Hori da, ez dakit ze pasó dan algún permiso, algo más gestionado, eta gu hasi gare justo puntual, Osa, saukogun ordu bateko probatoka, eta behin dugu 20 minututan, eta hasi gare ready, pa darle ahí, pa mantener el horario, you know. Claro, duela zenbat bukatu ez dute boloa. Dela 15 minutos. Claro, o sea, zabete con todo el subidón. Bai. Bueno, me he tomado igual bi San Miguel ahí de una, eta ja, kurba, ja lasaio baina. Eta zelan joan da, holan pixkate orokortuta. Ba, ondo, tio. De repente bete da dana. Bai, zazpiretan zauen utzik, eta gero zazpirak eta hogei hasi gare, eta hasi da beteten lekua, eta ni posik, super posik. Hitz bakarra deskribatzeko ze adjetibo jarriko zenukete, oraintxe, justo subidoi momentu honetan. Epic shit. Wow. Hori bidira, baina, bueno, ondo. Gogor. Gainera karpa da para reales, esan, benetako jendearen zat. Es un invernadero. Hori da, osea, beroa egiten zuen, edo, nola, ez da bete izer ditan, osea, super... Bueno, untxe aldaten gare, daukagu aire acondicionadoa hor kamerinetan, eta bastante dagoten da. A ver, esto hartzen gatarrua, porque, vamos... Nik gure notzuen galdetu, karo, hau ja pixkat pertsonala baina Tata, Denso, nik zuei ezagutzen dutzuet arrasatetik, aspalditik, Kaletatik. bai, Del Insti. niretzako pertsonalki oso harrigarrixa da ikustia zuei olako eszenatoki baten, zer da zuentzako bapatian BBK Liven jotzia? Bueno, nik aitortuko dut, odeiekin egon nintzen klasian batera, klasekideak itzen, eske flipantia da. Orduan, ez dakit Odei zuentzako zertzen atzeko aldean jartzen zena, ala aurrekaldean. Ez, aurrien, nire ondoen jartzen zen. Atzean pegatzen malito. Eta deitzen sotzegun Odito. Odito. Hau jentiak ez dakiz. Ojo, otro baka. Zer da zuentzako, hemen egotea? Porque, o sea, bapatien beste izan, porque, o sea, gau gabez ja lanien musikan oindala urte ja desente, eta azkenean pues, nik uste dala lan honan itxian premisua, ez da? Eta azkenean BBK Live, ondala bi urte egon nintzen, super ondo pasau nahuen, eta jotzia hemen, de puta madre, bai, garro. Karo, lanean ari zaretela edo gonzaretela esan duzu, eta egia da, ez dakit zurrumurru baden ofizialea, baina disko batekin zabiltzatela, zorraitekin zabiltzatela eskuarten, eta niri izan didate potoloa datorrela. Bai, gabitz horrean nien, disko baten, eta aterako ez dakit urren urtien edo, bueno, dagoen dana prest. Hori da, osea, sin prisas, porque hau industria doi es super askar dana, eta emuten dago ez posula ateratzen abestisak que no eres nadie, baina nik uste que la música habla por sí sola, eta hori da importantia, osea, itxia buena musika, zuri guztetan jatzuna eta gustora geratzen jatun musika, bestela azkenean gero, zakit, dago gutzik barrutik musikia, no sé. Gainera sumatzen da, inbertsioa dagoela zuen proiektuan, ze ikusi dugu Denso zure estudio berria. Estudio berria daukazu. Bueno, diogan ez dut inaugurau, baina... Baina argazkiri bat ikusi dugu hortik zer, da ikusten da hor inbertsio bat badagoela. Bi urte daroiet, hor lanien obra eta dana indot nire kabuz, eta bueno, igual irailean inauguratuko dut, ero... Baina jasi zara gauzak grabatzen bertan, ez? Bertako gauzekin, oza, tipo, hemengoko proiektuaz, pues, eta farnen mutikon diskuakin, eta tampoco esto zabaldu ofizialki, zeba ez dauko besta denbora hartzeko proiektu berri asko, baina hori goguekin inauguratzeko. Baina zenbat artista ezberdinekin lan egin duzu, azken urte hauetan? Kopurua badakizu? Ez? Keba, igual hogei. Ze justo, Denso hori asko entzuten da, Denso. Ez dakit, como mucho, baina besta ez daukote zabalduta, como si fuera, yo que sé, un barri entra cualquiera, ¿sabes? Zendako nire proiektuak, nahiago teitxean nire proiektuak, eta bueno, ja horrengo urtean igual zabalduko dut, eta hori, gustora. Aizu, Tata, zuk grillsak egin dituzu, ez? Duela gutxi ikusi dugu Instagramen, ekarri dituzu? Ze, ikusi dugu kilikek egin ditula, zuk ez dakit Bilbon toki berdina, edo? Bai, Amorebietan, Zornotzan hor, eta justo Code Grills, un tipo bat super majua, bidalizostan DM bat, horritxeko grillsak, eta horra fan. Izan da kolabo bat, tipo gifted. Bai, hori da. Baina hori, kenduta jarri txondozu. Ja, ez daukot. Eta hotxe gure gozu jarri ingonat. Ekarri dituzu, baina ze funda batean edo horrela? Aparatu Ferula baten moduan. Esto es un aparato sofisticado. Unboxing. Ez dakit kamarak hori enfokau aldauen. Eta gero, pues,
pum, ya está. Wow, Ai, balen. increíble. Gainera, urre kolorekoa pixkat, ez? Da tipo oro blanco, se ha bronceado, yo creo, da plata ezi. Claro, hortz bakar hartzen du horrek ala pare bat. Bueno, gurusunak enzio hemen bi, baina aldo zuen dana, osea da... Eta ze momentutan erabakitzen dozu hori egunien ziarzuk jantzia? Esan nahi dut, oin kelduta Ja, zauketzu. esan hauen gaztean da, pa vacilar un poco, tipo, pues, kontzertuetan, entrevistetan eta, pues, apur bat, jo que sé. Aizu, eta musikara itzuliz, azken kantak zure kasuan tata, bueno, densorekin batera egindakoak dira, baina entzun dugu una rumbita kanta, entzun dugu baita latxamarekin egindako aurreko egunean didan aurkeztu zenutena. Erritmo latinoak oso presente daude, ipaitu dugu lehen mikroitxian. Urrengo lan hori, disko hori, bide hortatik doa, ala beste aire bat ekarriko du. Ez, da totalmente, azkenian ni bebai, ez dut pentsetan asko, itxan dut, egingo de todo, baina disko hau, da gabitza jaten apuru bat eukitzia un poco un sonido más consolidado, eta apur bat da bastante melodikoa, piano, gitarra, eta ez da oso fiestero, baina nik uste dute ni gustora geratzen nabil, eta hori da importantiena, eta azkenean bebai itxia musika pentsetan, hau pues va a pegar, no sé qué, azkenean geratzen da nada, eta orduan da importantia hori. Que te guste lo que haces, tío. Aizue, 3 egunetarako geldituko zarete, ze gaur zaudete artista gunean, horrela, titularra, artista gunean zer ikusi duzue, ondo dago... Es que es gare fan ondio. Egongarek amen iruan, hoy, bastante chiquisa, no es por nada, tanto de beca, oso chiquisa. Tenía aire acondicionado, aunque sea, baina... No, ya patxaran. Etzion patxarana. Baina ontxe fango gara faltzen eta berra. Bara ikusi dute Gris dur mutila eta esan dute, bazpare honi txikia emango diogu, ez diogu jarriko kamerino handia edo. Eta zer ikusiko duzue gaur, adibidez? Catriel, Jofe, a ver, gurote igual, hasi Jofekin eta gero fan a Catriel, porque hay que soportear un poco la escena. Eso es. Eta gero, sin más, Rusowski ez dakit bizar da, eso, gaur. Es que ez dakit horrela izueko oso ondo. Baina, yo no aquí a lo que me... O sea, ondo, gustora gana basoan, gaur geratuko nahi, yo que sé. Hemen geratuko zarien lotan? Bai, lagun baten etxio, bai. Bilbon bertan. Bai, hor, San Francisco. Vale. Bueno, Tata eta Denso, eskerrik asko gaur hemendik pasatzeagatik. Gainera, bolo amaitu berritan hemen pasatzea edo hemen lur hartzea bakigu gauza zaila dela, beraz eskerrik asko eta ondo joan dadila. Eskerrik asko beti. Eskerrik asko. Eta hau da Zure musika